Kaixo eta ongi etorri guztioi gaurko saiora. Gaurkoan, bi elkarrizketa izango ditugu. Lehenengoa Manolo Moreno izango da, datorren asteburuan egingo duten sakanako ibilaldiari buruz hitz egiteko. Horren ondoren, Fertxu Izquierdo idazlea izango dugu, argitaratu berri duen Gari Errearen urrina liburuari buruz hitz egiteko. Horren aurretik, has gaitezen gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, baina 1948an, Belgikak gizakizoa ireki zuen Expo 1948an. Kongo koloniatik eramandako 700 herritar baldintza natiboetan ikusgarri jarri zituzten. Erakusketaren helburua Afrikar primitiboak nola zibilizatu zituzten transmititzea zen. Leopoldo bigarren erregearen agindupean milioika kongoar hil zituen Belgikak. Kolonien ministerioak aukeratu zituen kongoarrak belgiarrak evoluzionatuak, deitzen zieten hiritarrak ziren, baina primitiboen jantziak janztera behartu zituzten. Bisitarien humiliazioak jasan behar izan zituzten 2 hilabetez, eta hauen aurka protestan hasi zirenean erakusketa bertan bera utzi zuten. 1964ko egun berean, Hamza Younis boxealadore eta preso palestinarrak espetxetik ihes egin zuen lehen bizikoz. Israelgo Axkelongo presondegian izan zen hori, atxilo 17 egun zeramatzala. Beste 2 presorekin egin zuen ihes, armatutako guardien aurkako borrokaldi bat provokatu ostean, eta Gazara korrika iritsi zen 4 orduren ostean. Gerora, beste 2 atxilotu zuten, eta beste horren bestetan lortu zuen ihes egitea. 77an ospitaleratuta zela ebakuntza baten ostean, eta azkenik 74an Ramlako kartzelatik. Suedian errefuxiatu zen. 6 urteren ondoren, 70ko apirilaren 17an, hezkuntzan euskara erabiltzea baimendu zuten gorte frankistek, 3 hamarkadaz debekatu ostean. Hezkuntzan nagusitasuna gaztelaniari eman zitzaion, eta bertako hizkuntzak gaztelaniaren ezagutzan sakontzeko erabiltzeko jarraibideak eman zituzten 72an. Gainera, estatuko aldizkari ofizialeko argitalpenetik harago, ezen lege horren inguruko arauketarik egon 75era arte. Urte hartan onartu baitzuten eskolaurreko eta oinarrizko hezkuntzako programetan bertako hizkuntzak txertatzea arautzen zuen dekretua. 35 urtez, euskararen aurka bezala, estatuko beste hizkuntza askoren aurka errepresio gogorra praktikatu ostean, irekiera irudikatzen saiatu zen frankismoa. Euskal Herrian, ordea, ikastolen mugimendu klandestinoaren hasiak batean eta bestean loratzen hasiak ziren, eta halako neurriekin mugimendua are gehiago indartu zen. Hainbat urteren ondoren, 86an, inoizko guda luze eta baketsuena amaitu zen, 335 urteko gerra. Ingalaterrako bigarren guda zibila amaitzear zen. Espainiatik independentzia lortu eta gero, 1651an Herbehereak haien aliatu izandako Oliver Cromwellen parlamentarioen alde lerratu ziren, erregezaleen aurka. Azken hauek, estili uharteetan gotortuta zeudenez, hauei guda deklaratu zieten eta ontzi bat bidali. Hauek ordea, berehala errenditu ziren eta Herbeherei gerra deklarazioa bertan bera uztea ahaztu zitzaien. 1985an, estili uhartetako kontseiluko presidente Roy Duncan historialariak Herbeheren guda deklarazioaren kondaira ikertu, Herbeheren Londresko enbaxadora idatzi eta oraindik gerra deklaratuta zeudela jabetu ziren. Enbaxadore herbeheratarra uharteetara gonbidatuta eman zioten amaiera gerrari, sekula tiro bat bota gabe. Hamarkada baten ondoren, 86an, Brasilen lurrik gabeko landa langileen MST mugimenduko 19 kide hil eta 70 zauritu zituen poliziak. Bezperan, lurrik gabeko 1100 lagun abiatu ziren Belem hirira, Eldorado do Carajás herrian errepidea okupatuz. Gobernadoreak polizia operazioa agindu zuen. Perituaren txostenaren arabera, hildakoetatik 10 oso gertutik egindako tiroen ondorioz hil ziren, eta beste 7 arma zuriz egindako zauriengatik. Ordutik, egun hau nekazarien borrokaren nazioarteko eguna da. Errepasatu dezagun aste honetako agenda. Ostiralean aldiz, Unibertsitate Antzerkiaren erakustaldia. Montxe Ortizen El hombre mojado no teme la lluvia, proverbio iraki, Iturramako zibiboxean. Larun batean, Sergio Andresen ipuin kontaketa, Cuentos con bigote,
Kondestableko zibiboxean izango da eguerdiko 12:00. Eta azkenik, igandean, baita ere eguerdiko 12:00, igandeko musikak. Kontzertua Orreaga abesbatzaren eskutik, Kondestableko zibiboxean. Orain, gaurko komunikabideen azalak aztertuko ditugu. Diario de Noticias egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Auditoria batek traumatologia zerbitzuan kontrol falta agerian utzi du. Lehenengo puntuan, Nafarroako gobernuaren esku hartze ikerketak medikuen ordutegien eta hitzorduen gainbegiratzean dauden gabeziak agerian uzten ditu. Bigarrenean, egoera honek 14.400 paziente baino gehiago lehen kontsulta baten zai dauden zerrendan egotea eragiten du. Argazki nagusian, Zetakek ekainaren 19 eta 20 San Mamesen egingo duen ekitaldi nagusia Bilboko Gran Bia kalean aurkezteko irrikan gaude. Honen titularrean, Zetakek mitoaroaren trilogia itxiko du Bilbon. Tartean, horiz, taberna merkataritza ganberaren ardurapean jarraitzen du. Bestetik, Eldrogasek 4 aldiz betetzen du zentral. Azkenik, Ariane Toro Nafarrak brontzea irabazi zuen Georgiako Europako txapelketan. Eskuineko berrietan, Nafarroak 100 eta 120 kooperatiba artean sortzen ditu urtero. Azpian, Israelek eta Libanok 10 eguneko suetena adostu dute. Behean, aho batezko babestua Iruñan Larrabideko igerolekuak istea eragozteko. Jarraian, Erro egoitzan kudeaketa publikoarekin etapa berri bat. Azpian, Sesma biometano plantarako ingurumen baimena baliogabetuta. Eta azkenik, Carlos Bardem, aktorea eta idazleak dio, benetako erresistentzia gaur egun liburu bat irekitzea da. Diario de Navarra egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Trumpek 10 eguneko suetena iragarri du, Israelen eta Libanoren artean. Iranek Ameriketako estatu batuekin suetena mantentzeko eskatutako bat zen. Irudi nagusian, ezkerretik Irati Etxarri, Irati Kanpion, Ines Boza, Vitoria Hernández eta Elena Eskalada, atzo baluarten. Honen lerroburua, txaloak emakumezko ereduentzat. Eskuineko berrietan, Zerdanen emaztea senatuaren finalean egonda, baina isilik geratu da. Azpian, Javier Taberna berriro hautatu dute merkataritzako ganbarako buru gisa. Jarraian, atzera pausoa Sesmako biometano plantarentzat ere, Arronizen aurkako ezaren ondoren. Goiko berrietan, Nafarroa kooperatibismoaz harro ageri da. Ondoan, hain helduak ez diren Parkinsonaren pazienteak. Azkenik, Iruñeko 5 biribilgunetan aldaketak. Berria egunkarian, aldiz, honela dio lerroburuak. Libanon 10 egunerako suetena onartu du Israelek, gaurtik aurrera. Lehenengo puntuan, Donald Trumpek jakinarazi du berria, Benjamin Netanyahu Israelgo lehen ministroarekin eta Joseph Aoun Libanoko presidentearekin mintzatu ondoren. Bigarrenean, Hezbollah milizia xiitak adierazi du Israelek egiten duenaren arabera jokatuko duela. Argazki nagusian, Bilbo. Zetak taldeak Bizkaiko Foru Jauregiaren aurrean aurkeztu zuen ekainan San Mamesen egingo duen ikuskizuna, atzo. Honen titularrean, mitoaroa 3. aurkezpena ikuskizun bihurtu du Zetakek. Eskuineko berrietan, mobilizazioak hasi dituzte kafen zenbait lantegitan, zuzendaritzaren itxikeriaren aurka. Jarraian, lan ikuskaritzat ontzat jo du Tubos Reunidoseko erregulazio espedientea. Ondoren, hizkuntzak itotzen. Alboan, iparraldeko diputatuek gogor kritikatu dituzte terrorismoaren aurka. Alboan, iparraldeko diputatuek gogor kritikatu dituzte terrorismoaren aurka Parisen proposatu diren neurriak. Azkenik, Imanol López puntista hoiak dio, txapelak hor daude, baina ni bizitako uneekin eta esperientziekin geratzen naiz. Goiko berrian, Laura Bela Plo hizkuntzalaria eta EHUko filologia eta historia saileko irakasleak dio, testu inguru formaletan hausnartu beharko genuke nola hitz egiten dugun batez ere. Gara egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. 10 eguneko suetena adostu dute Libanok eta Israelek.
Su-etena atzo gauean indarrean sartu zena eta Ameriketako Estatu Batuen eta Iranen arteko etsaitasunak eteteko parte izan zena, Israelgo indarren eraso bizien erdian etorri zen, eta Netanyahuk esan zuen ez zutela atzera egingo. Argazki nagusian, mitoaroa 3, Bilboko bihotza hartu du Zetaken unibertsoak. Artista gutxik du Euskal Herrian Pello Reparazek erakutsi duen adin guztietako jendea mobilizatzeko gaitasuna. Beheko berrian, Magnus Helgason, Oscarsonen arduradun teknikoak dio. Horri oso erresilientea sendoa da, eta ez du inoiz amore ematen. Ezkerreko berrietan, azpiegituren kontseiluak zalantzan jartzen du Bordele eta Dax arteko abiedura handiko trenbidearen proiektua. Azkenik, kaleratze kolektiboen aurrean lan agintaritzaren eginkizuna berreskuratzea eskatzen ari dira. Euskal Herria irratiari dagokionez, honela diote berriek. Josu Reparaz, Nafarroako ikastolak. Neurri gogor eta larrienak, irizpideak bat-batean aldatuta, unerik delikatuenean hartu ditu hezkuntza departamentuak. Haserrea piztu du ikastolen artean, hainbat ikastetxeetan itundutako lerroak ixteko gobernuak hartutako erabakiak. Proposamen larri eta latza da, salatu du Euskal Herria irratian ikastolen elkarteko zuzendari Josu Reparazek. Zenbait ikastetxeren etorkizuna ere kolokan jar dezakeena. Eskuineko berrietan, Goian, palestinar presoen egunean, Jala Nafarroak performance bat egingo du egoera salatzeko. Palestina aske aldarrikatzeko performance bat egingo du Jala Nafarroa taldeak gaur arratsaldeko 7etan Iruñeko Gaztelu plazan. Palestina aske aldarrikatzeko performance bat egingo du Jala Nafarroa taldeak gaur arratsaldeko 7etan Iruñeko Gazteluko plazan. Behean, istripuak ekiditeko hainbat biribilguneetako zola margotuko dute. Istripuak murrizte aldera, udalak hobekuntzak egingo ditu Merindadeen eta Bianako Printzearen plazetan eta Badostaingo Sanduzelaiko eta Ofitas biribilguneetan. Pintura islatzailea eta segurtasun pasiboko beste elementu batzuk baliatuta, hainbat neurri jarri dira abian. Hala nola, biraketak errazteko kanpoko erreietan marra jarraitua jartzea. Behar duzun guztirako aseguru bat dago. Nire auto elektrikorako? Jakina, eta nire bizikletarako, Eta nire patineterako? Eta autonoma banaiz eta bajamoa nago? arazorik gabe. Badago zerbait nire maskotarentzat. Noski, Bidaian goaz. horretarako ere bai, eta behar duzun guztirako. Guztirako? Benetan? Bai, bai, eta bai. Informazio gehiago aseguruak.laboralkutxa.eu zen. Bada beste modu bat. Eta egunon gurera, Manolo, zer moduz? Hementxe, ongi. Lanerako prest, ezta? Lanerako prest eta ezer baino lehen eskerrak eman deitzeagatik, guretzat publizitatea eta egiten dugu eta ordaindu ere bai, eta zuekin ona etortzen gara musutruk. Plazer bat, Eskertzekoa da. plazer bat honen etortzea, hombre. Sakanako ibilbideari buruz hitz egingo dugu gaur, lehenik eta behin, nik ez nuen ezagutzen esan beharra daukat, ezagutzen ez duenarentzako, Manolo, esplikatuko diguzu pixkat zer den sakanako ibilbidea? Ibilaldia. Ibilaldia, barkatu, bai. Sakanako ibilaldia zer den? Iratxo elkartetik, lehen lagun berriak elkartetik sortutako zerbait. Mendira joate ginen, mendia garaia egiten izaten dela, dela 40, bestak izan bat urte, ez 50 urte, pixka bat, giro estu hartatik alde egiteko modu bat, eta hoien artean izaten zen mendira joatea. Eta kontatzen dute, nire nahi zirurtzundarra, etxaleko erra nahi zimoztarra. Eta kontatzen dute, bazela apaiz bat, 3 ermitak lortu nahi zituena. Ergako Trinitatea, Beriaingo Sandonatu eta Aralar. Eta hori beti buruan eta buruan, eta hasi ginen, hori egiten bide hori, pixkanaka, baina ez 3 ermitak lortzeko asmotan, astakeria iruditzen zitzaigulako garaia egiten.
Eta jendea hasi ginen, lasai biltzen ginen mendian, gure bukatak hartu, zatoak eta uarteraino joaten ginen, eta handik gero Irurtzuna, Trinitatera igo gabe. Baina pixkanaka jendea gurekin etortzen hasi zen, eta ja, propaganda egiten hasi ginen, eta hunditzen joan zen horrela. Besterik gabe. Noiz hasi zen, hau guzti hau? Lehenengo horiek izango ziren, orain dela 35 urte. Orain dela 35 urte. 35garrena ofizialki hasiko zen, orain dela 25 urte hori kartelak eta publizitatea eta egin da. Eta nola erabaki zen, komina tartean, ofizializatzea? Jendea etortzen zelako eta jendeak eraman gintuen hori ofizializatzea eta izena ematea. Eta garaietan baziren beste batzuk. Hiru handiak eta horiek Gipuzkoan egiten zirenak, eta gu ere sartu ginen gehiegi pentsatu gabe. Gehiegi pentsatu gabe, bai. Zein zen helburua? Hasi zinetenean antolatzen edo ofizializatzen, zein izan zen helburua? Eta zein gaur egun helburua ere, bai? Jendeari sakanako eta txokoietako edertasunak erakustea. Leku zoragarriak dira, eta mendirako zoragarriagoak, gare zoragarriagoak. Hor daude Aralar mendikate alde batetik, Ergatik Aralarreraino hartzen duena, San Migueleraino hartzen duena, eta bestalde batetik Handia Urbaza parkea eta Txurregi eta gainera mendi kozkorrak direla. Beriaine baditu dira ja 1500 metro, 4 metro falta zaizkio. Eta mendi. Jendea Trinitatera adibidez asko etortzen da, Ergara, Iruñatik eta inguruetatik, eta San Donatora ere bai, Beriainera ere bai, orduan. Ibilaldi hau mendira jutea bakarrik da edo badu beste zerbait bere izaeran? Gu saldu nahi dugu beste zerbait ere badagoela, hor ikustekoak badaude. Adibidez, Aralar, Aralarko santutegia ikus daiteke eta zoragarria da, erromanikoko artelan zoragarria. Orain itxasperrin Egierreta ondoan badugu beste eliza erromaniko dotore bat. Ze gehiago esango nizuke, azken urte hauetan Euskal Herriko erdigunea hori ere zabaldu da eta jendeak geroz eta gehiago mugitzen da. Eta horrek ere ospea eta sona hartu du, nire ustez gure sakanako ibilaldiari esker. Guk hasiera-hasieratik, hau ingeniari batek proposatu zuen, ez dakit ze, eta hori proposatu zuenean, gu hasi ginen ibilaldia handik pasatzen. Eta jendea ezagutzen joan zen, eta ze gehiago esan beharko nizuke, hor Larrazpiden badago trikuarri zoragarri bat. Orain azken urte hauetan pasatzen gara Agiritik. Agiri zen 900 metrora dagoen herri bat, zegoen herri bat, orain Elizaren hormak eta gelditzen dira, iturri polit bat, eta ikustekoak ere asko ditu. Baina jendea hain presaka joaten da, gutxi ikusten duela hori egia esan. Eta hango basoak eta pagadiak eta... Ibilaldi honen berezitasuna hori da edo badu beste zerbait? Ez dakit, ze duen, baina inguruetatik jende asko etorri izan da. Gipuzkoatik, Nafarroatik, Gipuzkoatik, Iparraldetik, Bizkaitik eta baita kanpotik ere, Kataluniatik etorri izan zaizkigu, Madrildik, zerbait badu. Eta hemen lehen ibilalditan jende veteranoa eta asko ibiltzen zen jendea orain ja utzi dute, esaten zuten ibilaldirik ederrena hau zela. Jaia ez da luzeenak 55 kilometro baditu. 3.500 metroko igoera. Baina errepidez egingo dira 2-3 kilometro. Pistaz oso gutxi. Orduan, mendia dela. Mendia dela, bai. 55 kilometro badira adexente. Bai, gauza serioa da. Bai. Gauzak aldatu dira, guk hori lehen egiten genuen Trinitatera ezkinen igotzen. Hori jendeak ez dakit eskatu egiten zuen, baina joaten ginen gogortzen eta bai. Eta urte batez dabe, Trinitatera ere igoko gara. Eta jendeari gustatu egin zitzen, ez eta sufritu zuten, baina ikaragarri. Nolako izaten da giroa egunean zehar? Lehen giroa oso politia izaten zen. Ibilian batekin elkartu, hitz egin, mendian ibiltzeko erak ere aldatu dira. Horrein jendea korrika ibiltzen da, korrika egin nahi du batek. Lehen jartzen genuen, 6-etatik, ez genuen pentsatu ere egiten ordubia baino lehenago inor iristea.
Orain, 12tarako han daude. Hor da bitzaia. Korrika joaten dira. Korrika joaten dira, eta gainera, asko bi urte hemen egiten den hiru handiak horietarako prestatzea. Aldatu da, lehen harreman askoz ere gehiago egiten zen. Gu hasten ginen, edo gure hasieran, San Donatora joaten ginenean, Beriaingo mendizerra hortan, hasieran satruzte egin, eseri eta lasai egoten ginean, ordu erdi bat gure bokata eta zatoa hartu eta aralarrera begira. Gaur egun ez da holakorik egiten. 5 kilometroko bataz besteko egitea lehen, asko zen. Orain, 5 kilometro egiten ez bada, antolatzaileak ere askotan haserretu egiten dira. Erabat aldatu da, guztiz aldatu dira gauzak. Ekimen honek Sakanako herrietan zehar badu eragina? Nik uste dut baduela eragina. Hasieran ibilaldi martxa handia jarri genuen izena. Gero, 3 ermitak, Trinitateko Ergako Trinitatera ere igotzen ginenean, 3 ermitak. Baina gero erabaki genuen, Sakana zela, Sakanan barrena ibiltzen ginenean, Sakanako ibilaldia jarri genuen. Hala ere batzuk, las 3 ermitas esaten dute. Eta badu, Sakanako jende asko etortzen da, lanean ere voluntarioen artean sakandarrak baditugu, izan ditugu, askotan, eta aurten ere badira, gutxi, baina badira. Zein da voluntarioen lana? Zer paper jokatzen dute hemen? Zein bidea garbitu, markatu, horiek aurretik, egunean bertan dena montatu, kontroletan egon, 5 kontrol izaten ditugu. Beriaindik olio aranera jeitsi eta han kontrol bat egongo da. Han ematen ditugu jatekoak eta edateko gura badute, azka eder bat dago. Bala ere Coca-Colak eta horrelakoak ematen, Coca-Cola ez Pepsi-Cola izaten. Ez dut propagandarik egiko. Eta hor egongo dira 4-5, San Donaton fitxatzen beste 3 egongo dira, fitxatzen eta zoritxarrez askotan jendeari babesa ematen. Jendea prestatu bebe joaten da, oztuta zu hemen zauden bezala, praka moz batzuk eta kitxo, eta agian elurra ari du, edo 0 gradu daude, eta naizea jotzen du, baina errukirik gabe. Eta manta termikoak atera, eta jabarestu, eta batzuetan jeitsi ere egin behar izan ditugu, gauza ez zirelako ibiltzeko. Gero uharten beste bat izaten du, jaten eta edaten ematen zaie, salda beroa eta denetatik. Aralarren beste bat, horre kontrol bakoitzean behar dira 8-10. Gero Madozen beste kontrol bat, Latazan beste bat, eta bukaerako kontrolean ere jende pila bat behar izaten da. Lanean ere jende dexente ibiltzen da. Bai. Lanean 90 bat, egunean bertan behar izaten dira. Eta partaideen zenbakia zein izaten da gutxi gora bera? Azkeneko urtetan, gure errekorra 1.200-ean egon da. Joan zen urtean 1.200 bat ziren, baina eguraldiagatik 150 bat edo ez ziren abiatu. Aurrekoan ere kexeago 1.300 edo, eta aurten ez dakit motelago doa inskripzioa. Atzo 223 zeuden, oraindik gelditzen dira, 22 da azkeneko eguna eta badaude. Azken txanpaina jendea animatzen den. Hortan ere esperientzia izan dugu, lehen azkeneko egunean ere izen emateko aukera ematen genuen. Eta jendea pilatzen zen, agian 200-300 pertsona. Eta ezinezkoa zen. Gehiegizkoa. Orain zagertatzen da, batzuk itxo egiten dutela azken egunera arte, eta inskribatu ezin denez, egiten dute ibilaldia, jaten dute, aprobetxatzen dituzte, eta kamisetarik ez dute jasotzen. Kamiseta polita da, nik uste merezi duela. Urtero egin izan ditugu kamisetak, eta kamiseta gainera beti desberdinak izaten dira. Eta nolako izaten da parte hartzen profila? Gehienak gazteak izaten dira, geroz eta gazteagoak. Nik uste dut jende heldu xamarra pizke bat usatzen ari dela, edo beldurtzen ari dela jendea ezin duelako erritmo hortara segitu. Korrika joaten direnez eta agian hor, lehen esan dizu, 5 orduko bataz bestekoa egitea,
asko ibiltzea da. Nik hori askotan egin izan dut, eta lasai egin izan dut, baina 12, 13, batzuetan 14 ordu. Eta orain egiten dute 8 ordu. Ja. Eta korrikalari horiek ibiltariak ez dakit, uste dut, pixka bat usatu egin dituztela. Zenbat denbora behar izaten da horrelako ekimen bat antolatzeko? Guazten gara urte berriarekin batera. Urte zarregunean Trinitatea jartzen dugu joaten den ororentzat txistorra eta urdaia errea, eta hortik aurrera sakanako ibilaldia prestatzen hasten gara. Normalean azken urte hauetan gutxi izaten ginen, 4-5, orain jende gazte berria ere hasi da, eta hori ere poztekoa da, lehen 4 izaten ginen, 4-5 esan dizuan bezala, eta orain bileretan 9 elkar gaitezke. Ni bezalako karrozak eta baita gazteak ere. Eta badirudi, orain pixka bat, txanda hartzeko posibilitatea ere ikusten dela. Nola antolatzen da horrelako gauza bat? Zeintzu dira errokak? Hau da, 55 kilometro gainera badituzu ibilbide gehiago. Bai. Eta gainera 1000 parteide baino gehiago, espero dugu gorten 1000 baino gehiago izatea. Nola antolatzen da guztia? Gainera hain denbora gutxian. Imaginatzen dut ere neurri hartuta eukiko diozuela, baina hala ere. Bai, neurri hartuta dugu eta badugu emakume bat, neska pare bat hor, Doris, horrek dena eramaten du. Eta gezurra dirudi, baina harrigarria da ontarako eskatzen duten burokrazia guztia. Paperak eta paperak, gerozta gehiago. Orain 2 urte izan zen, ez dakit, tokatu zen ibilaldiaren eguna, maiatzaren batarekin egun hortan. Eta 2 egun lehenago esan ziguten ezin genuela ibilaldia egin. Trafikoa handia zegoelako, eta Madrildik arautzen dute trafikoaren ibili guztia, eta gurea ezin genuela egin. Ez bagenuen eguna aldatzen, edo ez bagenuen ibilbidea edo norabidea aldatzen. Hasi ginen, Iruñara, trafikora, Foruzaingora, eta ezetz. Azkenean, emakume bat, kriston papeleoak egin, eskaerak, dena justifikatu, Guardia Zibilen, eta eman ziguten, baina bezperan. Eta egon ginen, larri, 1200 inskripzio eginak, eta ze egin behar dugu. Azkenean, ez genuen beste biderik, aurrera egin eta kitxo. Gertatzen dena gertatu. Horrelako egoera bereziak salbu, zein izaten da antolakuntza guztionetan gauzarik zailena eta gauzarik politena? Gauzarik zailena, esan dizut, burokrazia. Paperak egin behar dira, ingurumen sailari baimenak eskatu behar zaio, deporte juventud ez dakiz zer den, udalari, Irurtzungo udalari, trafikokoei norabide guztia, ze ibilbide edo ze errepide ukitzen diren ere adierazi behar zaie, behin egiten baduzu hurrengo urtean hori bidali eta kitxo. Baina hori da negezena burokrazia da, papera betetzea, baimenak eskatzea. Ederrena, honekin sortzen den giroa, jendearen implikazioa, jendearen erantzuna, aurten ere voluntarioak behar baino gehiago eta guzti ditugu. Herriko jendea, inguruko jendea, eta izan ditugu kasu, martxa nik egiten du, baina aurten ez dakiz zer behaz bat operatu didate eta joango naiz laguntzea. Eta etortzen dira. Eta ez Irurtzundarrak, Arbizuarrak edo giro polita sortzen da. Eta nola egiten duzue ontolakuntzaldetik diote, hain ibilbide luzea, eta 5 puntu jarrita edo, kilometro pila bat daude, kakotxarten, ez dagoela kontrolik, ez dagoela jenderik, zer gertatzen da hor edo nori zerbait gertatzen baldin bazaio, edo... Bai, badugu 2 ambulantzia jartzen ditu, edo todoterreno bat, hori igotzen da San Donatora, eta hori mugitzen dugu, goizeko 3 ibilbide dira. Lehenengoa goizeko 6etan abiatzen da. Goizeko 6etan Txurregira igotzen dira, Txurregitik Beriaineko ermitara, San Donatora, eta ara azkenekoak iristen direnean, todoterreno horrek buelta oso ematen du eta ara larra joaten da. Hor tarte batean ez dago, beste bat berriz joaten da ibilbide motzerako, Latasa aldera, hori ere gastua handia da. Orain arte
federazioak ordaintzen zituen ambulantziak, lehen ez. Baina azkeneko urte hauetan federazioak ordaindu izan ditu. Baina iaz esan zuten ez, eguneko 50 bakarrik ordainduko zutela. Ez dakiz zentzurik baduen, zentzua badu. Atzo ere, prentsaurrekoan egon zen Mendi Federazioko presidente hoia Martín Montañez, antes había 4 marchas, y ahora hay 50. Eta federazioak ere ezin duela horrelako zama. Aurten guri, erdia ordainduta 1.200 euro ordaintzea tokatzen zaigu. Jartzen dugu todoterren hori eta gero beste ambulantzia bat. Eta diru asko. Hala ere guk erabaki dugu jartzea. Federazioak dio ez dela derrigorrezko horrelako ibilaldietan ambulantzia jartzea. Lasterketetan bai, baina ez du logikarik. Lasterketa batean agian 2 ordu 3 egongo dira, gurean batzuk 12 ordu egongo dira. Eta 12 orduetan, bai, ez dira korrika joango, baina gerta daiteke, izan ditugu denetatik. Izan ditugu iktusak, izan ditugu gauza serioak ere. Naiz eta 1.200 euro guretzat lasaitasuna. Ja, bai. Aipatzen ditugu, 3 ibilbide dituzuela. Ze ordutan abiatzen da bakoitza eta zein da luzeera edo ezberdintasuna? Sakaneko ibilaldia berez guk ibilaldi luzea deitzen duguna da. Horrek 54 kilometro jartzen dugu dituela, baina ongi egingo bagenu 55 eta piko badira, nik hori neurtu dut. Eta oso ongi eta lehen gurpil horrekin neurtu izan genuen. Zer gertatzen da, jendeak, mendizaleok trampara jotzeko gogoare izaten dugu. Lehenago iritsi behar. Eta lehenago iristeko egiten da, moztu, bideak moztu. Eta aralarrek berezikin niri pena ikaragarria ematen di, bideak badaude leku guztietatik. Eta aralarko bidea oso bide polita da. Sekulako bueltak ematen ditugu hortetik aralarrera, baina guk beti hortik markatu izan ditugu. Atzo ere hori pixka bat garbitzen aritu nintzen, behira, bezala nola dagoen. Eta aurten ere horrela markatuko dugu, baina jendeak ez du hori errespetatuko. Eta ibilbide zoragarria da. Motzagoa zuzen moztuta eta moztea oso erraza da. Baina, ez dakit, lehenengo iriste hori, edo denbora laburtze hori. Honek, 54 kilometro, 54 terdi, 3.500 metroko igoera. Bestea, ibilbide motza deitzen duguna da. Honek 25 ditu. Irurtzundik abiatzen da, eta Larraune errekara joan, handi jotzen dugu Hiriberri ez. Etxeberri aldera, Etxeberritik Itxasperri ermita zoragarri horren gainetik pasatuta, Madozera, Madoz, Larrazpildik Goldaratza, Goldaratz Latasa, eta Latasatik Erga mendira, Trinitatera, Ergako kailurrera ezkira iristen eta Irurtzuna. Horreko 25 kilometro ditu eta 1.600 metroko igoera. Eta orain dela 5-6 urte hasi ginen, gaztetxoen artean eta aurren artean mendizaletasuna bultzatzeko asmoz, ibilbide txikia edo antolatzen. Hau desberdina da, beste guztiak egiten dute Irurtzundik abiatu eta erlojuaren norabidea. Hau alderantziz da. Irurtzundik Trinitatera igotzen dira, Trinitatetik Latasara jeitsi eta gero Plaza Olabidetik eta Arrantzalen bide zoragarri hortatik Irurtzuna. Honek 14 kilometro izango ditu eta igoera 600 metro edo inguru. 6etan abiatzen da lehenengoa, bigarrena 8etan edo 8 erditan den, jarriko du, eta hirugarrena 6etan, 8etan eta 9 erditan. Horrela, honek aukera ematen digu, Madoztik aurrera, ibilbide bera egiten dute, luzeak, motzak eta txikiak. Kontrolak eta aprobetsatzen dira. Imaginatzen horrek antolakuntza ere asko errazten duela. Asko, ikaragarri errazten dira. Ekimen honek badu naturarekin harremanen bat? Lehenengo natura errespetatu nahi izatea eta jendea natura errespetatzea bultzatzea. Hori, eta gauzak asko aldatu dira, onerako. Lehen jendeak platanoak hartu eta metro batzuk korrik egin eta botatzen zuen azala, edo ez dakit. Pasta bat hartzen bazuen edo jogur bat gero botatzen zuen eta atzetik joan behar izaten genuen biltzen.
Orain horrelagorik ez da gertatzen. Saiatzen gera birziklatzen eta jartzen ditugu ontzi desberdinak, baina ere jendeak ez du, naiz eta kontzientziazio maila bat badagoen, Kostatzen du. ere oraindik kostatzen da. Zergatik uste duzue horrelako ekimenak jarraitu behar dutela egoten, eta 35 urte daramazkizu hau egiten, eta jarraitzen duzu egiten, eta gainera jendeak jarraitzen du parte hartzen. Zergatik da hori? Ba, nik ez dakit, edo horregongo da masokismo puntxu bat, bai antolatzaileen aldetik eta baita parte hartzaileen aldetik ere. Baina izan ditugu, orain ja sartu dira eta ez dira etortzen, baina 30 urtez etorri izan direnak. 30 urte lehen baziren oso ospetsuak, gomazko zata horiekin egiten zituzten ibilaldi guztiak. Eta joaten ziren denetara. Eta hori, etortzen ziren, egiten zuten, eta gero gure elkartean ateratzen zuten prestatutako bazkaria arratsaldeko 4etan edo 5etan, eta egoten ziren zoragarri. Eta ongi pasatzen zuten hori dudarik gabe. Bai, gaur egun mendizaletasuna asko zabaldu da, baina ez dakit. Jendea ibiltzen da mendian, eta gazteak asko ibiltzen dira mendian, baina ibiltzen dira individualki, ez taldean gu lehen ibiltzen ginen bezala, autobus hartu eta hala ere horrelakotara jendea joaten da. Ez dakit, niretzat misterio pixka bat ere badago. Individualista gara, bakarka ibili nahi dugu, baina gero horrelako antolatuetara ere joaten gara. Eta gainera, ordainduta, gurea nahiko merkea da, baina ibila mendi laster karrera horietara joaten direnek, guk baditugu gure elkartean iratxon horietako asko egiten dituzten gazteak, eta kejatzen dira eta esaten dute, te cobran €1 por kilometro. Eta hori, astakeri bada. Eta ematen dutena, kamisetatxo bat, horiek gutxi jaten dute, 2 orduz egin dute agian. Eta gurean, egoten dira 8 ordu, 10 ordu eta jartzen dira, baina jatekoa eman behar diezu. Nola ikusten duzu ekimen honen edo sakanako ibilaldiaren etorkizuna? Nik ezagit hona ikusten dut ezin duela iraun, ezin duela hainbeste jenderekin iraun. 1200. Aurten ez dakiz gertatuko den. Ari gara porrak egiten, batzuk diote 800era iristen bagara, beste batek zioen 950 baietz, beste batek 1000 baietz, antolatuko eta jendea etorriko da, baina kopuru horietan ez, kopuru handiegiak dira. Guri berdintzaigu, bat antolatu edo 3 antolatu, jende asko gauza gehiago ez duzu behar, kamiseta gehiago eskatu behar dituzu. Aurten 1350 eskatu ditugu. Joan zen urtean sobratu ziren 125 edo 150 edo ez dakizen bat. Horietako 25 banatuko ditugu aurten sari bezala. Zozketak egiten ditugu, ematen dizkiguten gauza horiekin eta bat, eta beste batzu bidali ditugu El Salvadorrera. 125 joan zen urtean bidali genituen, edo orain dela 2 urtekoak Palestinara bidali genituen, baina aurten segurazki, eta zoritxarrez gehiago sobratuko zaizkigu, ez dakit nola bidali beharko ditugu, baina hala ere eskatu behar duzu. Beste bat izaten da, gutxi eskatu eta gero jendearekin ez duzu gutxekin nahi, berriak eskatu beste, eta gero haiei deitu, etorri, eta oso lanpizua da. Guretzat eta baita etorri behar dutenentzat. Etorkizunera begira, kopurua erregularra izango balitz, aurre ikusiko zenukete aldaketarik, ibilbidean, antolakuntzaletikan, edo gustatzen zaizue mantentzea dagoen ibilbidea eta horrekin jarraitzea? Nik aldatuko nuke, luzea ez, baina luzea agian luzatuko nuke. Urte batez egin genuen, Nafarroako konkistaren 500 urte hurrenean, igo ginen, izaten da Irurtzun, Txurregi, Beriain, Aralar, Larrazpil, Erga eta igo ginen Gaztelura. Gaztelu mendi bat da, han bazegoen, eta penagarria da, baina dorre baten aztarnak badaude, 2 metro inguruko horma, Nafarroako Sagredok dioen los castillos que defendieron el reino, eta handik pasatu ginen, eta jendea zoragarri. Hori nik berriz hartuko nuke. Urte batez alderontziz egin genuen ibilbidea. Hori jendeari ez zitzaion gustatu, oso gogorragoa izan zelako, eta gero euraldi txarra izan zen.
aukera gehiago baditugu lehen Euskal Herriko erdigunetik jotzen genuen Irainetako portutik eta gero motzago. Hori motza deitzen genuen, baina horrek ere bazituen 40 kilometro eta jenderi luzegia iruditzen zitzaion eta aukerak badaude, baina luzea ezin da aldatu, hori egin nahi du jendeak. Bukatzeko, Manolo, pare bat galdera botako izkizut. Antolakuntza aldetik, parte hartzaile aldetik nabaritzen dut baiez, baina antolakuntza aldetik badago belaunaldi baten lekuko hartzeko joera? Nahiko larri ibili ginen. Gurekin hasi zirenetako batzuk utzi zutelako. Pare bat hil ere egin ziren. Ramon Dorronsoro eta lehenago Pello Altzueta. Hori izan zen antolakuntzaren nolabait ere buruetako bat. Horiek desagertu ziren, zoritxarrez, eta beste batzuk utzi zuten, aspertuta zeudelako, eta gelditu ginen 4-5. Eta orain dela 4 urte hasi ziren beste 2, eta urten hasi dira beste 3 neska gazte, eta horrek itxaropena pizten du, dudarik gabe. Hala ere gazteen artean nik ez dakit, ez da gaztei kritika egiteagatik, baina epe luzerako konpromisorik ez dakit nahi duten. Egun pare bateako, bai, baina gero bilera, eta hurrengo astean ere bilera, eta gainera etxera lana eraman behar duzu, eta honek lana handia du. Adibidez, izten ematen duten voluntario horiek denak kokatzeko, zerrendak egiteko, dena egin behar da. Eta lan asko da, lan handia. Hau bai gazte hauekin, sare sozialetan eta mugitzeko eta propaganda egiteko, lana dudarik gabe egiten dutela eta gerozta gehiago hartu beharko lukete eta guzteko prest gaude. Bai ez, orain itxaropena badirudi pizten ari dela. Bueno, espero dugu jende animatzea eta lan hori hartzea. Bukatzeko, Manolo, zer esango zenioke zalantzan dagoen pertsona bati, ez dakiela gai den ibilbidea egiteko, ez dakiela zein ibilbidea aukeratu, bakarrik ez duela joan nahi, dena delakoagatik. Antolakuntzaren babesa bat duela, hasteko, bere indarrak neurtu beharko lituzkela, mendian ibiltzen ohituta ez badago, hor txikia hor du, 14 kilometroko, guk hori aurrentzat antolatu genuen, ustez, baina gerozta jende heldu gehiago etortzen da. Eta politxe da, oso politxe da, eta ez dakit, hori egiteko behar dira, 3 ordu ibiliz, korrika joaten bat zara, ez, baina, eta gustora etortzen da, eta hori egin dezake, eta merezi du egitea. Politia da, eta giro ezagutzea horiek kontrako norabidean egiten dute, motzakoak gora badoaz eta gurutzatzen dira, eta giro politia sortzen da. Mi esker etortzeagatik, ez dakit hori izan dizun, bukatu baino lehen zerbait daipatu nahi bazenun? Azkeneko urte hauetan, elkartasuna adierazteko asmoz, erakunderen batekin lanean aritu gara. Hasi ginen Otxoa de Olza Fundazioarekin, Makaluko ospitale bat egiteko 6.000 euro edo bildu genituen. Hurrengo urtean sortu zen Gazako basakeria hori, genozidio hori, eta orduan UNRWA hartu genuen laguntzeko. Eta horre 8.000 euro edo 7 edo ezak izan bat diren bildu genituen. Joan zen urtean, Paris 365, gizakien, nola? Ez dakit ze fundazio den. Herria horrentzat egin genuen lan, eta beste 6.000 euro, 7.000 euro bildu genuen aurten, El Salvadorrekin lanean ari den gobernuz kanpoko erakunde bat du, El Salvador elkartasuna. Zergatik hori? Ez dakit horrek eskatu zuelako, genituen hautagai gehiago, baina horietako El Salvador elkartasuneko kide bat, mediku bat, El Salvadorren urte asko egon zen, eta kasualitatez, Iratxoko bazkidea da. Orduan, El Salvadorren inguruan egin izan ditugu hitzaldiak, afariak, dirua biltzeko eta bar, eta urten erabaki genuen hori babestea. Eta inskripzioko 18 euro dira, 18 batzuk beste batzuk 16,
Hoietako inskripzio bakoitzeko gutxienez 2 euro ara joango dira. El Salvador elkartasuna gobernuz kanpoko erakundearentzat. Beraz, pelok eramango ditu El Salvadorrak kamisetak bidali dituen bezala. Oso ongi, Manolo, mila esker, antolatzen duzuenagatik, egiten duzuen lanagatik ere bai, eta animo inskripzio guztiekin, seguro nago gehiago apuntatuko direla, eta jarrituko duzuela honekin, noski baietz. Asmoa badu. Hori da, mila esker. Eskerrik asko. Hurrengora arte. Behar duzun guztirako aseguru bat dago. Nire auto elektrikorako? Jakina, eta nire bizikletarako, Eta nire patineterako? Eta autonoma banaiz eta bajamoan nago? arazorik gabe. Badago zerbait nire maskotarentzat. Noski? Bidaian goaz. Horretarako ere bai, eta behar duzun guztirako. Guztirako? Bai, eta bai. Informazio gehiago aseguruak.laboralkutxa.eusen. Bada beste modu bat. Gaur ez dugu aldaketa handirik espero. Goizean goiz lainogune batzuk eta hodeien tarte batzuk agertuko dira, baina goizak aurrera egin ahala desegingo dira. Giroa argia izango da, baina tarteka goi hodeiak agertuko dira eta zerua zuriska utziko dute. Arratsalde gauean berriz ere hodei gehiago ager daitezke. Temperaturan aldaketa gutxi espero da, baina beroenak apur bat jaits daitezke kostaldeko leku batzuetan. Haizea ahul ibiliko da, eta eguerdi inguruan iparraldetik finkatuko da, apur bat biziago. Larun batean, temperatura zertxobait jaitsiko da eta hodei gehiago agertuko dira. Ostarteak ere izango ditugu, baina hodeiak aurreko egunean baino ugariagoak izango dira, batez ere Kantauri Xurialdean. Bertan, behodeiek zerua estaliko dute eguneko hainbat momentutan. Hegoaldean, berriz, giroa argiagoa izango da. Maximoak apur bat jaitsiko dira eta kostaldetik gertu 20 gradu azpitik geratuko dira. Barnealdean aldiz, 21-23 gradu artean ibiliko dira. Arratsaldean hegoaldeko eskualdeetan ezegonkortasun pixka bat izan liteke, eta baliteke zaparrada trumoitsuren bat egitea bertan. Ipar-mendebaldeko eta iparraldeko haizea ibiliko da, indar handirik gabe. Kaixo eta ongi etorri gurera, Fertxu, zer moduz? Ongi, gustora entorri naiz, saloara, eta zer kontatzen dugun. Hori, hoxe bera, ikusten dugu hemen jarri dazu dagoeneko argitaratu berru duzun liburua, Gari Errearen Urrina. Zer da argitaratu duzun hau, konta iguzu pixka bat? Bai, da poesia lan bat, eta printzipioz da, edo horrela aurkezten dut nik, ez? Azken garai hauetako kronika poetiko bezalako edo moduko zerbait da, ez? Ze bertan, bertan dauden poesietan islatzen da, ez? Azken garai hauetan, Bizetik ona gutxi gora bera, gertatu diren gauza asko, ez? Igual, poetari, ez, niri pertsonalki gertatu zaizkionak, baina baita ere, ez, gizartean gertatu zaizkigunak. Aipatzen duzun kronika poetikoa, giltzen da hola super apaindu bezala, zer esan nahi duzu kronika poetikoarekin? Bai, igual da gehiegi hitz hori, ez? Ez, baina esan nahi dut, poesia hauetan topatuko duzuna da, ez, hori, igual, telebistan, albistegietan, kalean ikusi, entzun, bizi ditugun gauzak, ez? Orduan horregatik deitzen diot kronika poetiko, ez dago kronika guztia garatua, ez? Baina bai aurkituko ditugu, ez? Horrelako zatiak, ez? Errealitate zatiak edo. Izenburua, Gari Errearen Urrina, nondik datorri izenburua? Pixka bat irudikatzen du zerbait, irudi nahiko potente bat, nondik dator, zer esan nahi du? Bai, gustatzen zitzaidan asko irudia. Alde batetik dator nire haurtzarotik, ni bizi nintzen, gurasoen etxean, txantrean, eta momentu batean konturatzen naiz igual gaur egunez,
da tontakeri bat, baina han bukatzen zela auzoa, bukatzen zela hiria, ez? Ze bizi nintzen eta, izkina batean, eta han ja hasten ziren galzoroak. Eta gero hurbil zegoen Burlata. Baina esan nahi dut, hor bukatzen zen, hor zen, oraindik dago, orain eraikitzen ari dira, ez, etxe berriak eta horrela, baina oraindik dago zonalde bat, non dagoen garia, garizoroak eta horrela, eta oraindik jasotzen duten. Eta orduan, galzoro horiek erretzen ziren askotan udan, ez, eta, usain hori neukan buruan, izenburua idazteko, baina gero, igual, aitzaki horrekin edo ideia horretatik abiatuta, hasi nintzen irakurtzen, gariaren inguruko simbolismo ezberdinak eta oso polita iruditu zitzaidan, ez? Garia, hori, kultura askotan da, ez? Berritzeko simboloa. Orduan gustatzen zitzaidan pentsatzea hori, garia erretzen denean, ez? Iristen zaigun urrina, ez? Usain hori, alde batetik horrek suposatzen duela, gauza zaharrak erre ditugula, eta gauza usta berriak etorriko direla, ez, ideia hori, indartza bai. Ideia polita da ere, bai. Nondik sortzen zaizu poema liburu hau sortzea? Gauza zure bizipenak eta gertatu diren bizipenen harira? Bai, igual da bitxia, alde batetik, liburuak ditu bi zati. Lehenengo zatia da Basurde zurien zain deitzen da, eta zati hori idazteko proposatu zidaten, zerokotan elkartetik, argitaratu nahi zituztela poemario txiki batzuk, edizio xume baina duin bat, eta idatzi nuen propio poemario horretarako hemengo lehenengo zatia, Basurde zurien zain. Geratu nintzen oso gustora poemario horrekin, eta gero argitaratu zenez eta hori, edizio mugatua zenez eta ja dena salduta zegoenez, pentsatu nuen, igual jarraipena ematen aldiot, ez? Polita iruditu zait hemen dagoen ideia, eta gainera berriz argitaratu daiteke, ez? Beste formatu batean, olerki gehiagorekin, eta hortik sortu zen, eta hortik daukagu orain Garierrearen urrina. Aipatzen duzu, bertan daudela zure bizipen propioak eta gertatutako beste gauza batzuk gizartean. Nola lortzen da bi gauza horiek elkartzea kontakizun berdin batean? Ja, ez dakit, elkartzen dituzu gauzak, zu bizitzen ari zarena, jasotzen duzu zerbait albiste batetik edo gertaera batetik, eta lotzen duzu zure bizitzarekin, ez dakit, bazaude etxean, etxekoekin edo kalean lagunekin, eta komentatzen duzu gertatu dena, edo sentitzen duzu gertatu dena, eta horri jartzen diozu, begirada poetikoa, edo saiatzen zara jartzen begirada poetikoa, eta ez dakit, uste dut bi munduak modu natural batean elkartzen direla azkenean. Ze gai ikutzen dira bertan? Zerrenda luzea dago, esango nuke. Egun batean egon nintzen pentsatzen, ze gaia jorratu ditut liburu honetan. Eta, lehenik eta bain izan behar dut, poesia sozial asko dagoela edo horrela ulertu daitekela, baina egunen batean ere egon nintzela errepasatzen eta esaten nuen, guztiaren ondoan edo dago maitasuna, edo amodio, edo halako zerbait, ez? Baina gaiak daude, ez dakite, dago poema bat adibidez Gazari buruz, eta daude poemak, baino gehiagotan aipatzen da, Palestinako egoera, baina daude ere, dago bortizkeria poliziala, dago, ez dakite, etxe bizitzaren arazoa, daude gai pila. Orain, ez dakite, zerrenda luze egin beharko genuke, baina gero ere dago laguntasunaren defentsa, dago ere hori maitasuna, amodioa, elkartasuna, gauza positiboak ere badaude. Garrantzitsu iruditzen zaizu, batez ere hasieran aipatu dituzunak Palestinako sarraskia, bortizkeria poliziala, agian hitz egiteko zailagoak diren gaioi buruz poesia egitea garrantzitsu iruditzen zaizu? Garrantzitsua iruditzen zait,
bai, ze hori, pues beste begirada bat ematen diozu gaiari, eta bestela ere garrantzitsua izateaz gain, niretzat ezinbestekoa egiten zait. Ikusten dut, adibidez dago lerki bat, hori, esan dudana, deitzen da 14, ze liburuko lehengo atalean, badoaz, poemen izenburuak dira zenbakiak, ez? 15, 14, 13... Orduan hau da, gazari buruzkoa da 14. Ikusi nuelako albiste batean, 14 solairuko eraikin bat, suntsitu behar zuela Israelgo armadak. Baina Israelgo armadak, haien propagandan esan zuten, han bizi zen jendeari eman zietela 5 minutu ateratzeko. Orduan iruditu zitzaidan oso irudi brutala, bortitza, ostras, daude 14 solairu, atera behar zarete hemendik, hemendik 5 minututara suntsituko dut etxe hori, ez? Orduan, ez nahi soloitzen horrego zongiz nola zen galdera. Ez, garrantzitsu iruditzen zaizun gai horiek lantzea bai. Hori, orduan ikusten duzunean hori, esaten duzu, pues hau kontatu behar dut, ez? Eta kontatu behar dut modu batez pixka bat itotzeko modukoa ere, sentitzeko, bezakit lortzen duzun, ala ez, espero dut neurri batean baiet. Baina dago idatzita dena jarraian, sentsazio askorekin, puntori gabe, komari gabe, pixka bat asmoa hori delako, transmititzea sentsazio hori. Aldi berean, azuk aipatzen zenuen, sakonean dagoela maitasuna, laguntasuna ere defendatzen dela, nahita bilatzen duzu oreka hori edo barrutik atera zaizu horrela egitea? Alde batetik barrutik ateratzen zait, barrutik, baina bestetik baita ere bilatu behar duzula oreka hori, kontrapunto hori. Ze bestela dena gordina baldin bada, ez dudana nahi da ez izatea itxaropena. Esan nahi dut, Gazako egoera oso gordina da, baina itxaropena mantendu behar dugula, ez? Eta baita ere esango nuke, liburu honetan dagoen beste ideia bat, justo hain zuzen hori dela, itxaropena. Orduan bai, bilatua da kontrapunto hori, ez? Esatea, hau gordina da, baina daukagu bestea, daukagu maitasuna, daukagu erotismo, daukagu laguntasuna, eta... Zure ustez, edo zure iritziz, poesiak ze paper jokatzen du gaur egungo gizartearen kontakizunean? Bueno, ez dakit paper handia jokatzen duen, ez? Baina jokatzen du paper bat, ez? Nik uste laguntzen digula gauza batzuk edertzen, edo gauza batzuk beste modu batez kontatzen. Orduan, bueno, ez dakit toki handia duen, baina tokia dauka, eta nik uste toki hori garrantzitsua dela, ez? Eta batez ere ideia, gustatzen zaidan ideia, ez dakit poesia etorkizunez betetako arma bat den, ez? Edo ez, baina gutxienez laguntzen digu, ez? Laguntzen digu, hori, gauzak ulertzen, edo poesiak polita duen beste gauza bat da, zuk irakurtzen duzula poema bat, eta zure egiten duzula, ez? Zure modura ulertzen alduzula, momentu askotan. Orduan hori ere oso polita iruditzen zait. Esango zenuke, orain arteko zure estiloa aldatu dela, idazterakoan, edo mantendu duzu zure estiloa? Nik uste gutxi gora bera mantendu dela. Mantendu dela. Hori egon naiz pentsatzen, ere, estilo mantendu da, ez da mantendu. Esango nuke mantendu dela, baina pentsatu nahi dut ere aberastu dela, ere, ez? Eta igual beste gauza batzuk, igual gehiegi landu gabe, igual aurretik argitaratutako beste gauza batzuk, igual gehiegi landu gabe, edo buelta gehiegi eman gabe, igual espontaneoagoak zirela, eta hauek agian landuagoak daudela. Olerki bat, igual momentu batean idazten nuen, eta ez nion buelta gehiagorik eman. Hauei igual eman dizkiet beste buelta bat, edo bilatzen eta esaldi hau, igual beste modu batez, metafora hau sartuko banu, edo... Zer referentzietatik edaten duzu?
Bueno, gure literaturatik asko gustatu zitzaidan bere garaian Atxagaren Etiopia eta gero denetik irakurri du, Sarrion Handia, Arkaitz Kanoren poesia, ez dakit oso Leire Bilbao, ez dakit asko, aipatu ahalko nituzke asko eta saiatzen naiz, Gotzon Bariandearen ere gustatzen zait, ez dakit. Gero kanpoko poesiatik asko irakurri dut, ez dakit zergatik, baina poeta turkiarrak irakurri ditut. Daude batzuk hor, Nazim Hikmet da ezagunena, baina gero Said Faik, Ilham Berk, eta gero hori ez dakit, adibidez, hemen dago aipu bat, Caroline Forche, ez dakit zergatik, da Estatu Batuetako, orain ez naiz oroitzen, Estatu Batuetako edo Kanadako poeta bat, kasualidadez hartu nuela bere liburu bat, liburu denda batean, eta asko gustatu zitzaidan. Eta, hori, pizka denetik, ez? Baina bai, euskal poesiatik, hori, poeta turkiarra, beste poeta klasikoago batzuk, eta hori, eta deskubritzen ditudan berriak. Horrein aipatzen dituzula ipuak, lehen Kuskuxiatzen liburua iruditu zait musika talderen batera ikustea. Poesiatik kanpo ere hartzen dituzu zure referentziak eta zure, iturriak. Oso ona, bai, hori da. Hori da, eta gainera aipamen ona. Lehenengo atalean gainera, iaia hasierako, poema guztien hasierako aipuak dira kantak. Bai, nik beti idazten dudanean, beti entzuten dut musika edo ia beti, eta esaten duzuna, agian kanta batek eramaten zaitu ideia batera eta esaten duzu, ostras, kanta honetatik atera edo sortu da olerki bat, poema bat. Edo kontrako, poema bat idazten duzu eta esaten duzu, poema honek eramaten nau kanta honetara, ez? Orduan, bai, letra askotan, poesia dago, edo oso poetikoak, edo oso, eta bai, oso aproposa. Gainera, liburu barruan dago QR bat, lehengo atal horretako kanta guztiak bilduta, entzungai, eta... Aipatzen dituzu liburuan munduan dauden gatazkak edo kezkak, zeintzu dira Fertxu Izquierdoren kezka nagusiak? Ze galdera, Kezka nagusiak? Ez dakit, gure gizartean dauden kezkak, esango nuke. Nire ohiko kezkak daude, hori, ongi bizitzea esan nahi dut, eskubideen aldetik, etxea izatea, ez dakit, maitasuna izatea, baina gero kezkatzen nau gizartean dagoen, ez dakit, ultraeskuinaren bolada hau eta horrek ekar ditzaken, ez dakit, ondorioak, ez? Kezka asko, baina uste dut kaleko jendearenak direla nire kezkak, ez dakit. Literaturak, poesiaz gain, literatura osoak lagundu dezak ez zure kezka horiek apaltzen? Bai. Bai sortzaile bezala eta bai irakurle bezala. Sortzaile bezala, zuk sortzen dituzulako munduak, eta sortzen dituzu nahi duzun moduan. Ez duela 2 urte argitaratu nuela eleberri bat, eta Gauetik euria, eta hor, hori, bukaera, ez dut spoilerrik egingo, baina bukaeran bai egin nuela, ez dakit, bukaera zoriontsu bat, Igual batzuk esan diate, igual zoriontsu egia, baina, esaten nuen, da nire mundua, Realitatea daukagu hemen, orduan nik sortu baldin badut, baita ere, guazen ematera, zoriontasun hori edo... Eta irakurle bezala ere bai, aurkitzen duzu islatuta, askotan, liburu askotan, eleberri askotan edo poemetan, zure kezkak ere direnak, eta ez dakit. Ikusten duzu sortzen dela komunitatearen ideia, eta ez hau dela bakarrik, eta honek pentsatzen du nik bezala, edo honen ideiak lagundu dit, edo horrelako
Eta horrek lagundu dezak egoera aldatzen? Egoera aldatzen? Pentsatzen dut baietz. Osea, ez agian jende askoz gehiago sartuko delako horri esker, baina ja dagoen jendea, lortzen badugu, bueno, pues hori, hobeto egotea eta, ez dakit, inplikatua egotea eta alaiago egotea, pues pentsatzen dut lagunduko digula. Hitz egin nuen pixka bat liburuaren sorkuntza prozesuaz. Beti iruditu izan zait, justo aurrekoan lagun bat egin gomendatzen nuen, liburu bat idaztea, nondik hasten zera idazten liburu bat. Baina, bueno, behin hasita ez jarraipena dauka, baina poesia liburu bat oraindik ambiguagoa iruditzen zitzaidan, nondikan hasten zera, nondikan jarraitzen duzu, enbeste hasiera eta bukaera daude, nola egiten da? Bale. Adibidez, poesia liburu honen abiapuntua izan zen, hori, basurde zurien ideia, edo irudia. Adibidez, ari nintzen entzuten, ez da gehien entzuten duena, baina ari nintzen entzuten Franko Battiato kanta bat, eta esaten du hori, espero dut laster itzultzea basurde zurien aroa. Eta, sartu nuen esaldi hori, eta esan nuen, esaldi, esan nahi digu Franko Battiatoko honekin, ez? Eta hori esan zen liburu honen abiapuntua, bakarrik esaldi hori. Ze ja hortik, hasi nintzen, irakurtzen igual interpretazio batzu, baina nirea ere egin nuen, nire interpretazio propio. Eta pentsatu nuen, momentu horretan, horrela nengoelako, basurde zurien aro hori, zerbait polita izango zela, zerbait itxaronpentsua, zerbait indartsua, eta horretik, esan nuen, basurde zurien zain. Eta ideia horretatik, guazen itxarotera, itxaropena etorriko dela pentsatzera, eta poemak hortik hasi ziren sortzen. Idazketa jarraitua izaten da, kasu honetan jarraitua izan da, poema bat bestearen atzetik dator, edo zatikatua izaten da, bolada batean gehiago datoz, gero gelditzen zera, gero jarraitzen duzu? Zatikatuago da, bai. Ez dago hain jarraian. Baina, lehenengo atalean, bai esango nuke, nahiko jarraian izan zela, lehen esan duan bezala, poemario batean argitaratzekoak ziren eta epe bat neukan. Orduan igual kasu horretan, bai, jarraiagoak idatzi nituen. Baina normalean agian idazten duzu poema bat hemen, handik egun batzuetara sartzen zara beste batekin, edo lehen ere esan duana. Igual hasten zara poema bat idazten eta uzten duzu erreposatzen egun batzuk, eta gero berriro hartzen duzu, gero igual idazten duzu poema bat eta esaten duzu honek ez du hemen ezer egiten, ez zait gustatzen, ez du enkajatzen, tonoarekin edo ideiarekin, edo orduan, prozesu. Baina nahi gauzu adibidez, biak konparatzeko kontatzen aldizu novelaren abiapuntua, adibidez, aipatu dudan abiapuntua oso berezia eta oso surrealista zen. Momentu batean bururatu zitzaidan, txikitan ikusten nituen edo ikusten genituen Tarzanen filmak, berrikusi nahi nituela, baina hitzaki bat bilatu behar nuela, berrikusteko. Orduan bururatu zitzaidan, eta novela batean agertzen bada, pertsonai bat, bere buruan duena tesi bat egin nahi duela Tarzan izan zela, film haietako Tarzan, Johnny Weissmuller zela, historiako lehen protopunka. Begiratzea, ideia absurdo, surrealista, baina bakarrik ideia hori neukan buruan, eta hortik atera zen gero, 400 orrialdeko novela oso bat, abiapuntua edo zein izan daiteke. Eta abiapuntuaz gain, gero 400 orrialdeko zerbait idazteko ere eduki behar da edukia. Bai. Baina hori, baina ideia absurdu batetik, gero hasten zara ja arilkatzen beste ideia batzuk, beste gaiak, hau jorratuko dut, hau aitzaki hori, abiapuntutzat hartu nuen aitzaki hori hartuko dut, ez dakit, garatuko dut horrela, ez dakit. Noiz hasi zinen liburu hau idazten eta zenbat denbora behar izan zenuen? Bai, hau lehenengo atala izango zen hori COVID eta gero, hortik, duela 5 urte edo.
Eta hor, esan dizudan bezala, argitaratu zen, ia fanzin bezala, eta gero ja jarraitu nuen, ez dakit, beste urte pare bat edo 3 egongo dira hemen, hartuta. Denborarekin, espazioarekin, gero errebisatu, ez dakit zer, baina bai. Imaginatzen dut gerorako prozesua ere luzea izango dela. Zuzenketa guztiak editatu eta hori guztia aipatzen zenuena. Bai, hori igual kasu honetan azkarrago izan da, novela batekin motelagoa da, askoz motelagoa da, baina poesian, zuzenketek eskatzen dute denbora, maketazioa ere, zuk nik idazten dut, Word batean adibidez, eta ematen diezu forma bat, poemei, gero hori maketatzaileari pasatzen diozunean, agian esaldi hau ez da mozten hemen, mozten da beste leku batean, ez zu jarri zenuen tokian. Orduan, berrikusi behar da, ber nola egin, ber nola gustatzen zaizun, geratzea. Orduan, bai, prozeso bat da, bai, liburu argitaratu arte. Zer moduzko harrera izan du orain arte? Ongi, atera berria da, ez dut iritzi gehiegi jaso, baina, jaso ditu danak, momentu zonak dira. Egin genuen aurkezpen bat karrikirin, aurkezpen publikoa, eta egiten ari naiz gainera, talde batean jotzen dut gitarra, eta taldekideekin. Gero liburuen aurkezpenak, zuk bakarrik egiten baituzu, beti zaude hor, oso bakarrik. Eta orduan, babestuago egoteko edo komentatu nien taldekidei, eta hartu ditugu hemengo 3 olerki eta bihurtu ditugu kanta, eta gero honekin gai hauekin lotura dituzten beste kanta batzuk sartu ditugu, eta tartekatzen dugu poesia eta musika. Orduan, aurkezpen hori egin dugu lehenengoa, egingo ditugu gehiago, baina sentsazioa izan zen oso ona, jendeak esan zigun, ongi sartu diren olerkiak formatu honekin, musikarekin. Ideia polita da. Bai. Orduan, bai, sentsazio ona, eta aurkezpen horretan bintzat, jendea, hurbildu zen jendeak, ze polita egin duzun lan, ez dakiz zer. Aurrerantzean badituzu aurkezpen gehiago? Hori da, bai, justo datorren astean, ostegunean, liburuaren egunean, apirilaren 23an, daukagu beste aurkezpen bat Euskaldunon biltokin, txantrean, eta formatu berdinarekin, tartekatuko dugu poesia eta musika, punk rock musika, gainera, igual ez dira ohikoena, imaginatzen duzu poesia resitaldi pianorekin, ez dakiz zer, baina, guk eman diogu gure tokea eta gustatzen zaigu. Eta gero, suposatzen dut, gehiago aterako direla. Beste bat daukagu ekainan Gasteizen, Gasteizko liburutopia, liburu dendan, eta baita ere, formatu berdinarekin, eta, hor ari gara mugitzen, ez? Ados. Galditu nahi nizun, liburu fisikoari buruz pare bat galdera. Lehenengoa, portada. Zer da? Oso galdera ona, zer gainera etxean ez bada nuen aipatzen, igual gero, begira. Da abstrakzio bat, baina ezke da nire alaba txikiak egina. Begira. Bai, barruan jartzen du laia izquierdo egina. Eta ari zen, ariketa bat, ere margoketa klaseetan, eta gustatu zitzaidan, ze lotzen nuen, gari errearen urrina, batez ere koloreak, gustatzen zitzaidan abstrakzioa, ez dakit, lurra, garia, sua, ez dakit, ikusi nuen, eta ikusi nuenean, egin zuen serie bat, ilustrazio desberdinak, eta ikusi nuenean, esan nuen, ostras, hori azalarako. Así que etxean ere badago artistentzako espazio ere bai. Badaude artistia batzuk. Eta kantuek, aipatzen dituzu kantuak daudela, hasieran kantuen zatitxo batzuk, nondik hartu zenuen ideia hori, nola bururatu zitzaizun? Pues etorri zen horrela, ez dakit. Ez dakit, baina sortu zitzaidan oso modu natural batean. Suposatzen dute egongo direla, horrelako beste lanak. Baina ez nuen erreferentzi argi bat izan. Ez dakit, idazten nuen, entzuten nituen kantak, eta igual hasieran ez zitzaidan sortzen ideia,
baina gero aurrera egin ahala, ez? Agian ja, 3 poemekin, eta konturatu nintzenean, 3 aipu zeudela, eta 3 zirela, ez? Kanta ezberdinetatik hartuta, nik uste horrelako zerbait gertatu zitzaidan, orduan ja esan nuen, pues igual hau mantendu behar dut poemario osoan zehar, ez? Eta, bueno, lehenengo atalean mantendu nuen, bai. Orain, ekarri dezula poesia liburu bat galdetu nahi nizun gazteen inguruan. Nola ikusten duzu poesia gazteen artean? Esaten da asko irakurtzen dutela, baita ere sare sozialen bidez eta horrela. Nik ez dakit, nik auzoko batzuk ezagutzen ditudanak, nahi baino gazteagoak, oraindik gazteak uste dut, irakurtzen dute edo hurbiltzen dira. Kostatzen da, baina segun zer irakurtzen duzun, hori ere bai, baldin bada zure referentzia, igual institutuan eman dizuten zerbait, igual ez ara hurbilduko poesiara, ez bakarrik geratzen bazara horretan. Baina beste egile batzuk ezagutzen badituzu, orduan segurazki bai, ez? Beste modu batez biziko duzu. Nik adibidez, institutuan jaso nuenagatik, ez nuke irakurriko, segurazki ez da ere. Baina gunen batean, liburuen batean horitzen da, esartu nuela, eskaintza, Pablo Nerudaren liburu bat, eta flipatu nuen, esaten nuen, gauzak kontatzen dituen. Orduan pentsatzen dut, gaur egungo gazteek irakurriko dutela, edo aurkituko dutela bere momentua irakurtzeko. Liburu honek ze leku hartzen du zure ibilbidean? Bueno, esango nuke leku garrantzitsua, liburu guztiak dira garrantzitsua, jakina, ez? Baina berezia da, nik poesia beti idanik idatzi dut, hasi nintzen poesia idazten, ez? Gero idatzi ditut ere 2 eleberri, baina hasieran poesiarekin hasi nintzen. Eta orain dela denboralditxo bat, ez nuela liburu oso bat, poesia liburu oso bat argitaratzen. Orduan izan da, itzulera bezalako zerbait, eta gainera nik kontsideratzen dut poesia, etxera itzultzea bezala, ez? Osea, novela batean, lan gehiago egin behar da, denbora gehiago eskatzen du novela batek. Poesia da zerbait ez dakit, atseginagoa, hartzen alduzula hori, tarteka, nik erabiltzen du metafora etxeko zapatilekin ibiltzeko moduko zerbait, ez? Orduan hori esango nuke, alde batetik garrantzitsua, niri ibilbidean berriro bueltatu naizelako horrelako liburu batekin poesiaren mundura, ez? Atera eleberriaren diktaduratik, aterata, eta bestetik ideia hori gustatzen zaidala, ez? Etxea dela, ez, poesia. Bukatzeko, Fertxu, pare bat galdera botako izkizut. Badezu buruan dagoeneko hurrengo proiekturen bat, hurrengo zerbait prest edo martxan ja? Daukat zerbait martxan. Gertatzen dena da, dauzkadala gauza ezberdinak martxan. Eta igual daukat ideia bat hau idazteko, baina gero beste ideia bat sartzen da, eta esaten duzu, hau baino zein nahiago dut. Orduan kostatzen da, erabakitzea. Hasi nintzen novela berri bat idazten, baina utzi nuen stand-by, hasi nintzen ere poesia lan batekin, eta hor dago, nahiko aurreratuta. Orduan bai, proiektuak ez aizki faltatzen. Bueno, adibiliko gara orduan. Bukatzeko, zer esango zinioke zure lana ezagutzen ez duen bati, pixka bat liburuak saltze aldera? Esango nioke hausartzeko, jende asko gori ez, lehengo galderarekin gainera edo lehengo galderara bueltatuz. Igual lankide bati, aterako dut, argitaratuko dut liburu bat, poesia. Ze gogorra, ez da, batzutan erantzuna. Baina hurbildu, saiatu hurbiltzen, ze agian aurkitzen dituzu, ez? Hori, espero ez dituzun gauzak, eta sartzen zaizu, espero zenuen baino hobeto. Orduan ez badute ezagutzen lana, animatu ezagutzera, eta gero behar bada kritikatzera, edo behar dena. Mi esker Fertxu etortzeatik, ez dakit bukatu baino lehen beste zerbait aipatu nahiko zenukeen?
gustora hona izela, eskerrik asko zuei ere bai, eta hori, jendea animatzen bada, hori, egiten ditugun aurkezpenetara hurbiltzea, baita ere egiten dugu, zen egilek egiten du esfortzu bat, aurkezpenak, antolatzen, jendea liatzen, taldekideak, eta gero eskertzen da ere publikoa bertzea. Mi, esker zuri etortzeagatik, animatzen dugu jendea datorren ostegunean txantreara gerturatzea, eta bueno, urrengo proiektu batekin elkar ikusiko dugu. Eskerrik asko. Zuri. Agur. Behar duzun guztirako aseguru bat dago. Nire auto elektrikorako? Jakina, eta nire bizikletarako, Eta nire patineterako? Eta autonoma banaiz eta bajamanago? arazorik gabe. Badago zerbait nire maskotarentzat. Noski? Bidaian goaz. Horretarako ere bai, eta behar duzun guztirako. Guztirako? Benetan? Bai, eta bai. Informazio gehiago aseguruak.laboralkutxa.eusen. Bada beste modu bat. Hau izan da gaurko saioa. Mila esker gurekin egoteagatik eta astelen arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.